entalpia diagramak nola egiten diren ikasteko, egun 78. orrialdeko C ariketa ebatzia aukeratu dut. Ariketa honek zera dio, kalkula ezazu asetilenoaren C2H2 gasaren eraketa entalpia estandarra. Jakinda, haren mol baten errekuntzan, baldintza estandarretan, eta ekuazio honen arabera, 1289,4 kilojoule ekoizten direla. Erreakzio doitua ematen da, asetilenoaren errekuntza, eta gainera eskatzen da, erreakzio honi dagokion entalpia diagrama egitea. Beraz, ariketa honetan gauza bi eskatzen dira. Alde batetik, asetilenoaren eraketa entalpia estandarra, eta bestetik, irudikatzeko erreakzio horri dagokion entalpia diagrama. Ariketa egiteko beharrezkoak izango ditugun datuak liburuan aurkitu ditut. Normalian, azterketetan eman egiten dira. Kasu honetan, eraketa entalpiak eman dira karbono dioxido gasarena, ur likidoarena eta oxigeno gasarena. Azken datu hau ez zaizu inoiz emango jakin behar dozulako elementua izan da oxigenoaren eraketa entalpia 0 dela. Bestalde, enuntziatua ondo irakurriz gero, ikusten dugu, azpimarratu dudan esaldi honetan, 1289,4 kilojoule ekoizten direla erretzen dan mol bakoitzeko. Balio horrek zeinu negatiboa eraman beharko du, ekoiztutako beroa dalako. Eta gainera, kontuan izen behar dugu, errekuntzak presio konstantean gertatzen diren prozesuak direla. Ondorioz, trukatutako beroa inguruarekin QP izango genuke. Eta, dakigunez, QP eta entalpia bat datoz. Minus zeinuak erreakzio esotermikoa dela adierazten du, eta honela esan dezakegu erreakzioaren entalpia minus 1289,4 kilojoule molekoa dela. Berriro idatzi ditugu ezagunak diren datuak, eraketa entalpiak eta asetilenoaren, hau da, gure erreakzioaren errekuntza entalpia. Erreakzio doitua agertzen da hemen, eta idazten dugu formula hau. Formula honek ematen digu edozein erreakzio baten entalpiaren kalkulua erreaktibo eta produktuen eraketa entalpietatik abiatuta. Laburtzeko delta HR esango diogu erreakzioaren entalpiari. Eta orain joango gara ordezkatzen ezagunak ditugun balioak. Produktuen artean karbono dioxidoa dago, eta erreakzioan ikusten duzunez, 2 da bere koefiziente estequiometrikoa, beraz, 2 aldiz, eraketa entalpia karbono dioxidoarena. Gehi, ur likidoarena, bere koefiziente estequiometrikoa bat delako. Hemen parentesi bat zabaldu beharko genduke, erreaktibo bat baino gehiago agertuz gero. Asetilenoaren eraketa entalpia, eta gero parentesian gehitzen agertu beharko litzateke oxigenoaren eraketa entalpia. 0 denez ez dugu idatziko. Konturatu zara, hemen
dauden balio guztietatik azken hau bakarrik dala ez ezaguna, beste guztiak ezagunak ditugu. Beraz, ekuazio bat bihurtu zaigu ariketa hau. Azetilenoaren eraketa entalpia estandarra, X izango balitz bezala, bera kalkulatzeko, askatuko dugu goian idatzi dugun ekuaziotik. Eta datu ezagunak ordezkatu. Ekuazioetan egiten den moduan, gure ezezaguna, kasu honetan eskuineko atalean agertzen zana minus zeinuarekin, ezkerreko atalera pasa dugu, plus bihurtuz, eta gainontzekoak eskuineko atalean geratzen dira, azken hau, ezkerreko ataletik, ikur aldatuarekin ekarri duguna. Ezagunak diren balio guztiak ordezkatu ondoren, lortzen dugu, ariketa honek eskatzen zuen lehenengo galdera. Zein da azetilenoaren eraketa entalpia estandarra, 226,6 kilojoule. Orain geratzen jaku bakarrik entalpia diagramarena. Berriro idatzi dugu aurretik erabili dugun formula. Baina orain konturatu zara balio guztiak ezagunak direla. Hau da, erreakzioaren entalpia da produktu guztien eraketa entalpiak batuta, noski koefiziente estekimetrikoekin biderkatuta, erreaktiboen eraketa entalpia guztiak batuta. Badakigu emaitza hau dala. Lehenengo marra honen azpian agertzen da eragiketa partzial honen emaitza. Eta bigarren marraren azpian agertzen da balio bakarra denez, berriro 226,6 kilojoule. Lehenengo balioa da produktuen eraketa entalpien batura eta bigarren zenbakia da erreaktiboen eraketa entalpien batura. Bazen entalpia diagrama marrastera. Horretarako beti egingo dugu ardatz vertikal bat, eta ardatz vertikal horretan kokatuko ditugu entalpiaren balioak. Kilojouletan adierazita. Erdian edo ipiniko dugu 0 balioa. Eta hortxe justu egingo dugu horizontal bat, bigarren ardatza eginez. Orain kokatuko ditugu erreaktiboak, produktuak eta jatorrizko elementuak. Jatorrizko elementuak, esan dugunez, 0 jarri behar ditugu. Zergaitik, ze beraien eraketa entalpia 0 da. Elementuak zeintzuk diren hemen zehazten da. Karbono solidoa, hidrogeno gasa eta oxigenoa. Horretarako bakarrik begiratu behar duzu zure erreakzioan produktuen osagaiak zeintzuk diren eta adierazi banan denak beraien egoera estandarrean. Gorago eta 226 kilojoule adierazita ipiniko ditugu erreaktiboak. Erreaktiboak dira ezkerreko atalean agertzen diren konposatuak. Beherago, balio negatiboa denez, 0 baino berago agertu beharko da, produktuen batura. Hau da, eraketa entalpien batura. Ia amaitu dugu, bakarrik geratzen da, 3 gezi hauek kokatzea.
Gezi bat beti jarriko dugu erreaktiboetan hasita produktuetaraino luzatuz. Hori izango da, kasu honetan jauzia da, balio negatiboa da erreakzioaren entalpia. Beti erreaktiboetatik hasita eta produktuetan bukatuta. Agian beste prozesu baten, endotermikoa den prozesu baten, gezi hori gorutz egingo luke. Beste bi gezi jarri behar ditugu. Bata, zerotik hasita, hau da, elementuetatik erreaktiboetaraino. Hori da, kasu honetan, igoera bat 226,6 kilojoulekoa, erreaktiboen eraketa entalpiak batuta. Eta faltatzen den azkena izango da zerotik produktuetaraino doiana. Kasu honetan jauzi bata balio negatiboa goian ikusi dugun bezala, hementxe -1000,808,8. Hori da jauzia produktuei dagokiena. Eta honela bukatzen da entalpia diagramaren adierazpena.